Herri plural baten aldeko deia egin du EH Bildu Gasteizen Amazuriaren plazan. Iñaki Ruiz de Pinedo hautagaiak bere egin ditu duela lau urte Maroto kanporatu zuten printzipioak. Erabiltzen ari da xenofobia, erabiltzen ari da legeen estutasunak boto apurtxo batzuk lortzeko. Europan eta estatuan hedatzen ari den joera autoritarioari aurre egitea ezinbestekoa dela esan du eta gogor kritikatu du aitamari laguntza ontziarekin gertatzen ari dena. Gobernuak debekatu dute aitamari joatea laguntza ematera. Herritarrek eskubide berberak izango dituzten jendartea eraikitzeko konpromiso hartu dute.